15 langile hildira Nafarroan beren lanpostuan eta hori gertatzen ari da enpresek ez dituztelako betetzen prebentzio legeak. Gaurko elkarrateratzean ela sindikatuak hiru aldarrikapen nagusi egin nahi ditu. Lehenik eta behin Nafarroak beregan hartzea lan ikuskaritzako kompetentzia, orain arte estatuko kompetentzia eta hori da lehendabiziko aldarrikapena. Bigarren aldarrikapena zuzendu nahi diogu Nafarroako gobernua eta gure exigentzia da baliabide gehiago jartzea enpresei betearazteko prebentzio legeak. Nafarroan Europar Batasunean baina oso ere ikuskatzaile gutxiago dauzkagu eta horren ondorioa da egoten ari diren lan istipuak eta azkenik ere aste hauetan ikusten ari dugu nola Nafarroako aurrekontuak negoziatzen ari dituzten alderdi politikoak eta alderdi politiko hoiei zuzendu nahi diogu gure aldarrikapena exigitzeko Nafarroan onartuko diren urrengo aurrekontuetan neurri zehatzak egoteko ahalbidetzeko langileek larena joaten garenean gure bizitza arriskuan ez jartzeko.